Guzu zeurea. Bai, kaixo, egun on guztioi. Nik Arabako ikastolei buruz hitz egingo dizuet, oso ezaugarri ezberdinetako ikastolak dira, batzuk tamainari dagokionez txikiagoak, 200-300 ikasle artekoak dira Arabar Errioxakoak eta Aguraingo Lautada ikastola, eta 1500 ikasletik gora duen Gasteizko Olabide ikastola ere badago bertan. Hezkuntza etapai dagokienez ere, Bastidan adibidez bakarrik dago haur eta lehen hezkuntza etapak, beste zenbaitetan batxilergorainoko etapak daude, Laudion, Nasan eta Olabiden, eta besteetan haur hezkuntzatik DBH arteko etapak daude. Eskarmentuari dagokienez ere, badago Jaioberria den ikastola, Aguraingo Lautada ikastola orain dela 2 urte eratu zen ikastola, lehen monja eskola zen, eta badugu ere Araban sortu zen lehenengo ikastola, 1963an Olabide ikastola. Guztietan eredu linguistikoei dagokienez D eredua dugu. Baina zer batzen gaitu guztiak, ez? Eremu soziolinguistikoak. Azkenengo 2006an egin zen azkenengo kale erabileraren neurketan, Arabako batazbestekoa 4,7 da. Eta oraindik kaleratu ez diren arren, 2011ko emaitzetan, uste dut bera egin duela erabilerak. Honen aurrean, 2009an branka aplikazioak emandako erabilera indizen batazbestekoari begiratzen badiogu, ikastolen batazbestekoa 148.40 da, beraz, inguruneko erabilera, baina askoz ere handiagoa dugu ikastolakoa. Baina halare, erabilera indartzea, denon egitekoa da, lehentasunezkoa, eta bide luzea ere bada, lehentasunen urrenkera garbia behar duena. Zein izan da egindako bidea? Euskaraz bizi egitasmoa 1980an sortu zen. Egitasmo honek euskararentzat erabilera esparruak irabaztea eta euskararen erabilera sustatzeko estrategiak eskolak osotasunean eta sistematikoki eskaintzea zituen helburu. Urte batzu beranduago Ulibarri sortu zen, helburu berdinekin, eta ordutik eta hitzarmena sinatu zen arte ikastolak 6 urtez ibili behar izan zuten lana bikoizten, ez? 2002an hitzarmena sinatu zen, eta hortik aurrera Euskaraz bizi koordinazio gune gisa aitortua izan zen, ikastolan elkarteak baliabidea lortu zituen Euskaraz bizi egitasmoa garatzeko, hau da, aitortza ekonomikoa eta lorpen garrantzitsua izan zen, eta aldi berean ere ikastolek utzi ahal izan zioten lana bikoiztuta egiteari, beraz urrats garrantzitsua izan zen. Hortik aurrera zeintzuk izan dira bidean emandako urrats nabarmenenak, nik esango nuke hizkuntz proiektuaren garapena. Gero hitz egingo dut, baina azken urte hauetan hizkuntz proiektuaren markoa garatu dugu. Hau da, euskara beste hizkuntzekiko ukipenean euskaran ardaztutako eleaniztasuna dugu helburu, eta honik zer suposatu izan du? Batetik ekintza soldeen zerrendatik ateratzea, lan ildo nagusiak finkatu. Murphyren legeak agintzen duen lez, estarriak gaizki dut gaur. Ezaten nintzen lan ildo nagusiak finkatu egin ditugula. Ikastolan ere hizkuntzekiko ikuspegian adostasun bideak finkatu dira, interakzio didaktikoa eta metodologia hausnarketa gai bihurtu dira, eremu instituzionalean hizkuntz politikan hainbat erabaki hartu eta idatzita gelditu dira. Horiek izango lirateke pixkate urrats nabarmenenak.